eskerrak emanera igeraldiari espazio hau eskaintzeagatik. Eta, tertuletxo bat prestatu dugu, espero interesgarra izan daitezkeela zuentzako. Gero, utziko dugu azkenengo momentuan galderak egiteko espazio bat, amaieran, tertule izango da ordu bete eta laurde, más o menos, minutukoa. Eta gobiatzen dituztegu edozein momentutan, nahi baldin baduzue, arizatzera, janari hartzera, eraileak, hau librean, Osa, edozein momentutan, gozea egarria baldin baduzue, aritzatu lasaia zago. Eta, hasi horretik, azaldu dugu pizkatxo bat lortu garen, eta zergatik prestatu dugu, horrela sortu den ideia hau. Hasi lehen dela 2 urte gutxi gora bera, Atzizek dinamizaturiko Taraobeko gazteekin, hemen ditugu, Taraobeko ikastetxeko gazteekin sortu zuen talde solidario bat, eta gero zeharrek ageraldean ditugun elkarrizitza taldeekin egitzen horrako elkarreta bat, ezta? Orduan hasi ginen elkartzen, topaketa espazio horietan, elkarrizatzeaz aparte, ekintza desberdinak martxan jartzen ditugu. Eta da, horrelako horietariko ekintza bat. Azkenean, bilerotek aitzakia dira, gure artean ezagutzeko, eta gure beharren arabera, ekintza mota desberdinak martxan jartzen ditugu. Gaurkoan nola sortu den zertara gatoz, eta hona pixka, zer egiten dugu denez, hori junek esan duen moduan, ekintza desberdinak sortu izan ditugu, batzuk nolabait komite gure artean, eta ez batzuk zabalduago. Orduan, hau gana sortzen da, nolabait aurten nola azte bete, aurreko azte artean, izan zen kulturanistasunaren mundu eguna, eta pentsatuta genekan, augurion hasi ginen, estatxo bat sortzen, kulturanistasunaren gun hori ez, nazkertiko gun hori ospatu, urban horrego ginen, gauza pila bat zutzik. Eta gero beste ekintza bat denekan, ekainan mural bat dugula hemen lauriok beste karten ezberdin eskorik. Orduan ikusten gero garrantzitsua zela, lotura bat ematea, edo behintzat kulturalistasuna gure arloa hartuta beste zerbait sortzea. Eta horregatik, gaurkoa iguaztetan manatuta, gaurko izango litzateke erdikoa. Eta hau nondi dator, azkeneko garaian ez, eta etorkinen seme alaba gehiago daude, pertsonaria sozializatu gehiago daude eta gazteak. Eta ikusten genuen askotan, pertsona horien identitatea gai interesgarria zela eta beraiek ere ez askotan behar dutela identitate horri buruz horregatik gaurko tituloa, gaurko tertuletxoaren tituloa ere ez identitateak ez daiz inongoa. Hortik eta horretarako ditugu gakumen marabilloso horri buruz interesa. Ondo, oraingoz, zuek joan gauzak esaten, hartu ergadak. Hori, egia da, paper bat guzti ditugu euskaraz eta gaztelaniaz daude, euskaraz eta euskasurenek eta euskasurenek hartu gaztelaniazkoa. Pixkat gaurko informazioarekin, eta erosan gauzautan interesariko bat zegote parte hartzeko edo gauza gehiago da zenteratzeko, gure kontaktua eta nire kontaktua, euskal kokatzeko zer saltxatan egotela. Orduan hau esan da, eta hori puntu zaudetela ikusita, ja benetan azira mango dugu eta joango nintzen baina beraik orduan, hori, identitatea ikusitzea egitea eta aurkezteko, identitatea daukaze, nortzuk zarete. Lagotako izan eta baketak nahi duzu modua, aurkeztu da. Ni mikrofona daukat, asik eni hasiko naiz. Arratsalde guztioi, eta nire izena Oiana da, 24 urte azkat, Herediako naiz, Navarra. Eta, orain turismo teknikari bezala lan egiten dut, eta horretaz aparte, abeltzaina eta nekasaria naiz. Gurasoak hortan bizidia, hortatik bizidia, eta azkenean, naiz eta beste arlo batetan lan egitea beti horrego abeltzaina eta nekasaria. Ez dakat denboraik aspertzeko egingo momentu. Eta, ondala 3 urte edo, hasi nintzen herriki horretan ere bai, bere espezialia iskora, eta gero hongoa pixkate hortaz egiten. Eta ez dakit, izango zanean aurkezpena. Beno, gaixo denoi, endiritziz naiz, 20 urte ditut eta Amurriokan naiz, hemen gertu. Lehioan zuzenbidea ikasten ari naiz, eta ez eskolari jolazten dut, eta gauza. Eta, tertulera etorri gara, pizka bat iztegitera identitateari buruz, eta espero dut, zen guztoko izatea, eta ondo pasatzea.
كايشون اللي نقول نيرا كسبنا نقول ترابيرة اسمي حنان عندي 22 عام من أغورين سلواديرة الوالدين ديالي من المغرب وكنقرا تراbajo social بس موسيقى لا كايشون اللي سنا خناندا ويتابع بي urte ditut agurenekoa gizartean nintzen ikasten edo bukatzen nago eta baita agureneko monitorean nago gaztelekuan eta ondo pasatzen dut gazteekin eta hori. Bueno, filosofiatzen hasi aurretik, gaian sakon sartzen, pare bat galdera ditugu zuei egiteko. Eta lehenengoa litzateke, ze esan ditutiko, ze komentario jasan entzuko esan dituzuen zuen. Nik hasiko naiz, baina nik uste hemen gobenak zaldi tipikoak entzun ditugula, adibidez, nongo azalen eta askotan galdera hori errepikatzea. Ni pertsonalki askotan, adibidez, aeroportuetan edo administrazio batzuetan askotan ingelesez hitz egitea, zuzenean, edo asko zaztiroago eta superozen hitz egitea, horrela. Baina, gero hitz egiten duzu gazteleraz edo euskeraz, espazioaren arabera, eta garatzen dira, fiskaten, ze ondo hitz egiten duzu beltz izateko, ez? Nik uste hori dela galdera tipikoena ez, non bazaren, edo beltza izateko oso beltza egiten duzu euskeraz. Kasuan askotan, adibidez ni, oin dela 5-6 urteko nintzen bizitzea Urnieta eta Urnietako euskarkia pegatu entzait eta jabatua oso zaila egiten zait egitea. Orduan, Gipuzkoaldi hortan askotan dute, ostras, hemen jaio zinean, edo, ostras, oso beltza egiten zuen hemen euskarkia, oinkan, kuriosoa ez, punto. Gero askotan usten dira zazurila ikutzen, espoja bezalakoa da, kiskurra. Bai, ebazuk ditu. Txikitan askotan, oen jaz, eta olvidé decir una cosa, eta adibidez, askotan esan deate, normalean pertsona txuriak, trentzak, Afrikarre trentzak egiten baldin baitut, molestatzen dizu? Galdera hori da, nila esatzen baldin badut, molestatzen dizu? Noski ez, ez. Baina horlako galderak osoikoak dira, ez eta igual arraroak izan zuentzako, gu gure okotasunan askotan entzuten ditugu. Nengo hartzarena baita oso informatua da, baina igual tipikoena niretzat izan da hijabagatik mitikoa, da ze guapa egingo zinateke hori jantzia gabe. Edo zu naiz izenarena nire adibidez. Unibertsitatean, institutuan, irakasle guztiak, denetarek deitu didate, Hasan, Anan, denetarek. Eta baita nongoazaren esaten dutenean, esaten dudanean hemengoa, esaten dute, bai, pero realmente nondik, algo que tienes que tener ahí, ez? Nire baita dut. Bai, hori guk batzuk ageniten apuntatuta, baina zuei barruko zere guzti hori. Aldatzen guk askotan egabeikoan egitak egun galderak direlako, baina ez delako kulturatzen mingarriak edo nekagarriak izan daitezkela askotan. Hola, beste galdera bat, potentea eski baino ez. Potentea ez da, baina ze gauza dituzte haman komunean migrante, senalabek edo pertsona arrazionizatuek bertak, ez, gazteekin, ze gauza dituzte haman komunez, eta ze gauza dituzte desberdinak. Ze berantzun bat azuz. Ez que, claro, nik uste ez ditugula desberdintasun asko, agian nire kasuan desberdintasun handiena kolorea, oso evidentea da, baina horretaz aparte, nik uste, espazio batean, elkartzen garen pertsonen artean, desberdintasun gehiegi dauzkagu, nahiz eta hemengoak izatea, edo arrazionizatuak, edo berdintzait, txinakoak izatea, edo nigeriakoak izatea, gure artean desberdintasun asko daude,
eta ez da hainbeste enfokatu behar arrazializatuak edo autoktonoak izaten garen ala ez. A ber, nire kasuan, pritzisekin nago, danak iguala gara, baina bai igual ezberdintasun bat ikusten duela, igual migranten seme alabek, nire kasuan ez, igual txikitatik eman diguten baloreak ez dut esaten hobiak edo txarrak diala, baina bai txikitatik ikasi dugu pertsonak iguala garela, igual dula nungo azaren, zure azareko kolorekoa den, zure hizkuntza zein den, hori txikitatik ikasi izan dugu, eta igual autoktono seme alabek, igual ez dute hori garatu txikitatik eta gu bai. Hori igual da desberdintasun handina edo, baina, bueno, ez dakit. Zuek zepetxatzen zuen, edo esan nahi guztien? Nik esango nuke igual, guk gazteak garela eta gazteekiko estereotipo asko dituen gizarte batean bizi garela. Eta igual ezaugarri, desberdintasun nagusiena ikusten dara da, igual gurasoen migrazio esperientzia daukagula. Baina horrela generalmente ez dut ikusten desberdintasunik. Primero, era, hau ez da entzuten dugu, da? Bai? Hau bai. Erabili gorria bai. Bai, ostras hori bai. Bueno, gure artean batu garenean askotan hausnartu dugu identitatearen inguruan, kriston meloia dela, ez dugu erantzunik, ez dakigu definitzen, osea, teorikoki. Baina, bueno, galdera desberdinak o hausnarketa desberdinak atera dira gure artean, ez da? Eta bat litzateke, ea norberak identitate bakarra duen edo identitatean hitzak izan alditugun. Nik uste dut identitate desberdinak eta hitzak ditugula bakoitzak eta bat baino gehiago izatea normala dela. Eta nire kasuan, nik pentsatzen dut identitate pertsonala daukadala eta identitate pertsonal horren barruan desberdinak ditudala. Adibidez, kultur identitatea, arabiar eta mazio identitateak nahazten ditut, erlijio identitatea baita, euskal identitatea baita ze hemen hasi eta hemen bizi naizelako, eta emakume identitatea baita, ez? Baita esan dut. Bai, pues, nik uste identitate bakarra dugula, baina identitate hori espazio eta denboren arabera edo norekin gabilen arabera montatzen dugu nik adibidez unibertsitateko lagunekin agian asko zizieroga naiz edo eta bat, baina gero adibidez Amurrioko lagunekin asko zabalagoa naiz edo ez dakit Saskibaloiko lagunekin identitate berdina eremuaren arabera asko moldatzen dut eta identitate bakar bat, baina haren barruan identitate asko daudera uste dut. Guztiz adoz, gamantan frantzesekin, baina nire kasuan identitate bakarra eskipia identitatea dazkago egia da, baina nire kasuan saiatzen naiz beti identitate hola gustatzen zaten. Beti naiz eta ikasleekin egon, edo naiz eta lanean egon, edo naiz eta herri aritu. Beti naizen bezala demostratzen, ez? Ez dut aldatzen nire izateko era, jatetxe pijo baten egotabatik, ez nire horrela naiz, eta nire ustez, bakarra alkago, baina gero bakarra horren barruan daude adarra ezberdinak, eta bai batzutan aldatzen dugula, pentsatu gabe, baina bai, guztiz dagoz. Bueno, ikusten duzu moduan filosofatzen hasi gara duelaia orduen. Eta gu hemen gaude, gu biok lasai galdetzen, baina lehen ere galdetu gute, eta zuek zenbat identitate dituzue. Eta jonen da beratu gara pixkat. Orduan guk ere luzatzen dizuegu zuei. Pentsatzeko ez bakoitzak agertzen bat identitate ditugun gure barruan, ez bakarrik. Tertulianetarako.
Horrekin jarraituta, esan duzu ez, batzuk badituzuela identitate desberdinak, edo baten barruan beste inbeste ez. Nola uztartzen dituzue, nolako konexioa daukate identitate desberdinak? Nik adibidez, uztartzean esaten dut egunerokotasuna bizitzean. Saiatzen naiz, adibidez, ditudan bi kulturetan integratzea, etxean hitz egiten dugun lau hizkuntzetan egunero lau hizkuntz hori saiatzen hitz egitea, edo adibidez nire fe praktikatzea edo mantentzea. Horrela uztartzen dut nire identitatea eta nire nortasuna. Nik, uste dut, lehen esan dudan moduan, identitate bakar bat dugula uste dudala, baina, ere moren arabera montatzen dugula. Baina, ni, Amurrion, ez nintzen jaio, baina, oso txikteatik egon naiz Amurrion, eta, nire identitatean honen inguruan garatu dut, eta, ez dut hainbeste, janaren kasua adibidez, uste dut askoz desberdina dela, kultura eta desberdin garatu duenez, bere identitatea ezberdin garatu dela nirekin konparatu. Eta, nik ez dut uste horrela garatu duanik. Nire kasuan erritzezen dugu bala. Ni hemen jaio nintzen eta bai nire ama Lisboa Kabo Berdekoa da eta nire aita hemengoa da. Eta nire ama 20 urtekin etorri zen, orduan eske hori 47 urte azka eta ja euskalduna, da gehi euskalduna Lisboa edo Kabo Berdekoa baino ez. Orduan nire ama bai betianik murgildu izan dudala, izan dela Euskal Herriko kultura eta azken maite dut pila bat Euskal Herriko kultura eta azkenean nire kasuan ustartu ditut, ez dakit, nahiko, hemengo erlijio bezala, ez detola diferentza asko ikusi janan bezala, ez azkenean bere hizkuntza, lau hizkuntza ez egite ditu, nire etxean bakarra, erderaz edo batzutan euskeraz, baina kulturaldetik eske ez dut ezer nabaritu orduan, ez dakit. Eta identitate garatze horretan, zaitasunen bat edo gatazkaren bat izan duzue prozesu horretan, zuen inguruan edo gauza batzuk atzean utzi behar izan dituzue prozesu horretan? Nire kasuan ez, baina bai, justo hasi baino lehen mundiarekin hitz egiten, esan dut, hori inguruatu zait gauza bat. Datotakiri bat, baina seguruna zuerik gertatu zaizuela, baina era ezberdin baten. Adibidez, 12-13 urtekin, torri izan betiko la época del jurro, ez? Betiko, maiak marradonak, eguzkilore kamisetak, edo independentzia kamisetak, edo gerriko, pintxozko gerriko horiek. Eta, behin esanen amari, ama, jungo gara Gasteizera, konpragitera, porque nahi dut nire armairu aldatu. Eta guinean, larrukien da, hori guztu ditxita dagoela Gasteizen, eta nire armairua guztiz aldatu duen. Eta zan, puskat demostratzeko, euskaldura nintzala, nahiz eta beltza izan da, oye, yo también visto como vosotros, todo jurru. Eta hokin epoka hori, pixkat hori, nire egitea da, igual egula bilatzen, edo pixkat nola, nahi duten kajatu, baina ez dakit nola, kasu honetan dut, arropa aldatzen. Eta nire kasuan horrela izan zen. Kasu gehiago edo segun baino hori ez ezkite bururatzen. Nire kasuan ez dut epoka jurru izan, baina askotan ere agian. Norbait ezagutzen nuen momentuan, euskaraz ez egitea, lehenengo impresioa ezberdina izateko. Arropa ez honen aldatu, baina nik uste dut beti mugitu nahi, zeremu berdinak, baina, lehenengo impresioa ezberdina izateko, euskeraz hitz egitea, horrela de, nire euskalduna nahi, zu ikusteko, Nire kasuan, zaitasunak izan dituen identitatea demostratuz, ez identitatea garatuz. Hijaba jarri nuen momentuan, laguntaldea alde batera utzi nuen, edo beraiek alde batera utzi ninduten, ze gure bizimoduak ez zirelako enkajatzen. Orduan, bai hor zaitasunak ikusi nituen eta hor.
zuek zuen identitatea garatu duzue, urte desberdinen hartan, esaten dugu identitatea garatzea dela supererresa, baina prozesu oso luzea da, ez? Eta gainera zareten nolabait beste bigarren generazioa zuen familian. Orduan, zuek uste duzue zuen familiaren identitatea eta zuen identitatea berdina dela? Edo desberdintasunak ikusten dituzue nabaritu dituzue urte guzti hauetan zehar? Nire kasuan, igual nire gurasoekin bai pixka bat ikusten dut desberdintasunak, beraiek jaio zirelako Marruekosen, baina nik ez, nik hemen jaio nintzen Madrilen, eta desberdintasun batzuk bai ikusten dut, igual beraiek oraindik, beraiek daukate ohitura batzuk hemengoak eta nik bai hemengoak. Baina konparatzen baditut, Marruekoseko familiarekin alderatzen badugu, bai ohitura asko ikusten dut, desberdintasun asko ikusten dut, adibidez, egunez eguneko bizitzeko modua edo ohitura desberdinak. Nire kasuak bizkat ezberdina da, ni arrela familia batekin garatu izan nintzenako, eta, klaro, nire identitatea sortu edo garatu nuen momentuan, klaro, ohitura, jantzkera, hizkuntza denak bertakoa zen, eta azkenean nik ez nuen identitate ezberdin bat garatu. Nire kasuan, esan duke berdina dela, nire aman kasuan oso gazte etorri zen, eta orduan euskaldun emakume bezala bizitzen du, eta egia da, bere familia gau berdekoa dela, eta batzutan bai ohiturak etortzen ezkio, pixkat, ahi ez pertsona bat nintzeakoan, etor dira sekiabete de luto. Gauza horiek bai religiosoak dira, eta bai enabaritu ditu dela, hori ezberdintasunak dira. Baina bestela ez ditu nago berdina dira. Eta nola sentitu zarete joan izan baldin bazarete zuen familien herrialdetara, gainontzeko familiarrak ikustean? Nire kasuan, beti harik nire ama Lisboan jaio zen, baina nire aman familia guztiak hau berdekoa zen. Orduan, familia gehiena, izebak eta lehengusu eta lehengusunak Lisboan dauzkat, baina bai Birramona, ez ekiltza, baina Birramona eta nire aman izebak lehengusuak eta hanbizidea. Orduan nahi dela 5 urte edo, feministan lehendabiziko aldiz, Cabo Verdera, eta, Cabo Verden hizkuntza ofiziala da portugesa, baina bera okate euskalki bat, diala kriolo Cabo Verdiano, eta hori dala pixkatu bertzeko ondarruko euskara bezala, oso zaila. Portugesa baina oso zaila. Eta bai gure amak bai txikitatik izan digula, baina beti parrez dugu dira, igual izan digun, eta como has dicho eso, jajaja, ez dugu serio hartu. Orduan oso ondezak dugu, lertzen dugu, pixkat izan dugu, eta juginan Cabo Verdea, karo, han portugesa izan dute, baina oso gutxi, igual egiten baldin badiet, ulertzen dute, baina gehaiek erantzun gau digute, kriolo. Eta bai, notatu nula pixkat, azkenean han oso mestizo, zer gustatzen mestizo ditza, baina oso gutxi daude. Orduan bai funginean, ez bat abiok zan, ja kanpotar bezala sentitu gina, porque, hain begira da, ez, zan, no sé, no me parece que son de aquí, ez? Eta bai nabaritu nula, ez dakit, retxazo ez da, baina, begirada horiek oso positiboak ez ziala. Eta orduan bai, saiatu izan gineala, urte hauetan, bizkan kriolo hori, hizkuntza hori ikasten eta lantzen, gero, bertakoak sentitzen gara, ez? Baina azkenean Euskal Herrian beti egon da, zaila da, 16 urtekin arean jun eta kriston aldaketa, porque bizitza guztiz ezberdina da. Orduan, zaila da bai guretzako eta bai haientzako, ez? Azkenean, ulertzekoa da, baina, bai, esan duruke, bertakoa sentitzen naizela, baina egia da, Euskaldun gehiago sentitzen, nire bihotza herri banatuta, ez? Bai Euskal Herriko, Euskalduna sentitzen ez, eta bai Cabo Verdiana, ez? Baina bai, da, hizkuntza aldetik, beti egon naiz, eskate dudakin, ez? Eskututu nahi naiz bakarrik, segituan egin esan diatek, hau Cabo Verdiana ez dakitan. Igual, itxuraz bai, baina gero, itzaiterakoan notatzen da, mengua ez dara.
Baina, bueno, a ber... Nire kasuan, Araban familia batekin garatu nintzen, eta Arabako Foru Aldundiak egiten zuena zen nire ama biologikoarekin bizitak antolatzen zituen. Eta, claro, berarekin joten nintzenean, pues, ospakizunetara edo egizara, incluso, claro, denen kerezen zen, eta, claro, zerbitzen nintzen bizka bat, fuera del lugar, eta, claro, gracias un poco de, bueno, pues, ingreses, pues, basikoa, pues, klasean emandakoa eta, bueno, bizka bat. Baina, claro, batzuetan bideak ziren de, no habla inglés, bueno, da bizka bat alakoa, eta, claro, gero, hemen Amurrion, pues, azkenean, eremu zuri bat izan da, pues, claro, de repente, pues, peltz bat, 1,80 eta horrela supernegra, claro, zen bizka bat de, ui ba, bizka bat impactatzen zuela, ez? Egia esan nire kasuan oso ondo sentitzen naiz, zuten ezenean, zeratzen gara beti urtean behin, zutea, eta familiarekin oso konexioan daukagu, eta oso konektatuta gaude. Naiz eta batzuetan kultura talka batzuk egoten dira, orokorrean oso ondo sentitzen. A ber, argi dutzen nahi nun, Cabo Verdeko familia noski superrondo hartu dugula, baina esan nahi nun, bertako jendeak, ez familia. Familia txikitatik baki ezin garen, eta oso ondo hartu izan dugu beti, baina, bueno, bai egia da, bertako jendeak ere taxistak. Taxistak amak esaten zidan beti, joiana, sartuakoan ez egin. Porque nezeta igual que kriolo izegin, ja, azentuakin ikusten da zarela lengua, eta, claro, jo, timada zen viene. Orduan, kaso egiten, familiakin oso ondo, baina bai, igual bertako jendeakin, pixka lekuzkanpo bai zenditu izan garela, gero, dan horbiak nola asimilatu nahi du, gero igual alduzu txarre hartu edo bestela ondo hartu ez, baina nire kasuan ondo hartu dut, eta jazta, poten naizen bitartean, eta normalean oso ondo duten naiz hor, eta lertzen dut, batzutan egon dutela, pues esto es que vienen aquí, pues se creen que... hemen naiz jaio, baina familia amengoakat, eta eske soy medio de aquí, eta punto. Ondo hartu dute, baina, bueno, lekuzkanpo sentitu izan gara, baina normal baina. Vale, eta gizarte honetan jende maravillosa egon daiteke moduan ez irutxarren beste batzuk ere badaude. Orduan, zuek gizartearekiko ez gizartea berez, gizartea eta gizarteko pertsonek nolabait arrazakeria nabaritu duzue beraien partetik, zeitzen da gehiago, arrazakeria edo berdintasuna. Eta horrek, jasan duzuen horrek zer ikusi hauki duzuen integrazioan edo zuen bidean? Arrazakeria egon da, dago eta egongoa beti. Eta ni, arrazista banaiz eta danok gara. Ezaten duenak ez gezurra. Baude maila ezberdinak eta, baina dana gara arrazista maila ezberdinetan. Nire kasuan, txikitatik ez dut nabaritu asko, porque voy a ver nabaritu más, ez? Nire kasuan ez dut ia nabaritu, porque txikitatik eskolako lagunak ikusi izan dute, klasean pertsona beltza, pertsona txinatarra, txikitatik ikusi izan dute, danak berdina garela. Orduan, eskolan eta nire inguruan ez dut olakorik sentitu. Bai nire amaren kasuan, kontatu dit, pila bat anekdota, ez? Azkenean, Arabako lautadan, gaur egun asko daude, baina indalago eta malute, izan zen praktikamente lehendabiziko beltza ligatzen. Orduan, karo, kasu horietan, nire amai esaten zioten de todo, que arrazina prostituta etorri zala, esatorri dana, abeltzain batekin eskontzea eta dirua lapurtzea, daneta Eta nire ama izan da una mujer fuerte en lo siguiente, eta buelta eman dio, eta, como digo yo, ha callado bocas. Orduan, gauza horiek aldatuko dira? Pues espero baiez, baina hain dikan nabaritzen dira, bai maiez berdinetan, baina nabaritzen dira. Nire kasuan ez, nire kasuan ez ditu nabaritu, hola, exageradamente, baina gauzak aldatu bat dira, no sé. Baina arrazakeria beti gongoa, maiez berdinetan, baina beti gongoa. Ni ados nago, ni pertsonaki ez du asko nabaritu, nire ingurumena oso ona izan da, baita klasean, txikian nintzenean edo ez dakite institutoan,
familiarekin, baina, klaro, igual, beste pertsonekin egon izenean, zarean, detaile txikiak, ateratzen dire eta gero entzen izenean ditzea da igualte. Agian nire laguna, nire lagun zuriari ez aio hori gertatuko. Nik uste, baina orokorrean, ni pertsonaki ez dut arrazeririk nabaritu. Uste dut horretik gaur egun bai badago, asko nabaritzen da, edo uste dut nire zonaldean ere entornoan. Eta bai eragin izaten du gure integrazioan ze arrazakeria oraindik jartzen ditu erronka edo traba asko gure bizitzan, lan munduan, mundu akademikoan edo lagunak egiterako momentuan. Eta baina, egoera hauek uste dut oraindik zuk esan duzula, que nos callan bocas eta indartsuagoak eta resilienteagoak egiten gaituzte, zer ikuste dut bi kultura edo aniztasuna esateak aberastasuna ematen dugu. Bale, orduan, ondo iruditzen bazaizue, egingo dugu euskaraz eta gaztelaniaz. Euskera y castellano, vale? Iremos mezclando a ver cómo lo hacemos danolartan, vale? Ondo. Bale, orain arte hauek izan dira pixkat galdera orokorrak, hirurei ez, bakoitzak bere esperientzia kontatuz, horrela bakoitzaren bizitzaren ideia bat egin duzue, ez? Orduan, orain ja joango gara banan galderak egiten. Decía que hasta ahora hemos hecho como preguntas un poco más genéricas, que han respondido las tres, ¿no? Y nos han dado como ideas de cómo ha sido la trayectoria y la vida de cada una. Pero ahora ya hemos decidido con ellas que vamos a ir una a una haciendo preguntas más específicas y igual voy a sacar más jugo, ¿vale? Orduan, lehenengo gauza, Ritxi, saldatuko gara zuetatik. Vale, mikrofonari interesartuko. Vale, sí. Orduan, la primera víctima va a ser Oiana. Vale? Orduan, esan duzunez, neska ausarta, berbaria, gainera, eta hasi duzu, hasieran gainera esan duzu herri kiroletan eizkolatzea. Ez dakit, fijatu zareten eta entzun duzuen, pero ha dicho, que está nago ni como para estar en 3 idiomas. ¿Saben? Escolari. Vale, ¿no? Vale. Entonces, son desagudos. Neska, herri kirola, nahiko esparru arrotza emakumentzako historian zeharrez, Euskal Herrian beti gizorak egon dira, hor harria mozten, egorra mozten, eta bat sartzen da neska bat, entra una chica. Ahí, de repente, negra, baina beltza, a cortar troncos. Ordan, nola hartu du jendeak hori, nola izan zen lehenengo momentu? ¿Cómo fue el primer momento que de repente ven a una chica negra ahí compitiendo, gainera, ¿no? A cortar troncos? O todo lo que hagas, o levantar piedras, pero ahí. Pues bai, egia da, jaztaia baldin bada emakumeak ikuste, errekirolen mundutan emakumeak ikustea, pues ya, emakume beltza, pues ya ni te cuento. Decía que ya si es difícil ver mujeres en el mundo del deporte rural vasco, y ya si es una mujer negra, pues ya remate todo. Eta, egia da, lehendabiztiko beltza errekiroletan sartu zana, izan zen Osman, dala senegal bat, gaur egun daukana rekorra, txingatan. Decía que no he sido la primera negra que ha empezado a competir en el deporte rural vasco, sino que también hay un senegalés que se llama Osman, que tiene hoy en día el récord de chingas. Chingas son, pesos, puedes meterte todo el peso que quieras. Y él tiene el récord de 113 kilos en cada mano, o sea, si no cuento mal, 226, ¿ves? Eso, berreun da bota 6 kiloko rekorra daka, eta todavía no ha habido nadie que lo haya superado. Eta nire kasuan, nire zintzen aizkora entrenatzen, nire mutila aizkoraria da, eta beharkin entrenamentoan punten nintzen, eta hori, zintzen trastatzen pixkan, hain zaila eta izango egur baten gainean nozia. Oso zaila. Decía que empecé con mi pareja, que también es escolari,
y íbamos a los entrenamientos y decía, va, tampoco tiene que ser tan difícil subirte a un tronco y partirlo. Sí, partirlo igual no es difícil, pero saber partirlo igual sí. Y eso, horrela hasi nintzen, eta nire entrenadoriak barkatu izan zian, oi, Oiana, igual ya prest zaude zure debuta egiteko. Eta go nintzen, eta gaina Carmen Izasonan kontra. Decía que, bueno, mi entrenador me dijo, Oiana, pues yo creo que ya estás para competir, ya te voy a meter en un campeonato y justo me tocó con Carmen Izasola, que ya la conoceréis, es la diosa de los R. Quirola, que es una mujer, bueno, que hace todo bien, o sea, esas rijas lo talle, pero bueno, también corta troncos, hace ingude, hace de todo. Y le gané, le gané. Irabazi eta, bueno, horre esan hon, Oiana, igual aukera azkazu pixkate, pues eso, una izateko. Eta hori dut nintzen, pues, entrenatzen, eta aurreko urtean, Lur errekondokin batea ginean pentatloi txapelketa. Eta, bueno, bigarra egin genuen, baina, bueno, metadezikoak inbar genuen, oso gaizketa egun gauzak, baina Lurrekin eta nintzen, eta hor bai, aizkora, argia, bueno, Herrikirolen arlo guztiak ikutu izan genuen. Decía que ya más adelante me eché en la piscina total y en 3 meses empecé a practicar el pentatlón del deporte rural vasco y junto con Luro Errekondo competimos y quedamos segundas. Y de ahí ya dije, bueno, pues el pentatlón es muy duro, voy a centrarme en la aizkora. Eta, bueno, gaur egun aizkorakin jarraitzen dut eta nahiko emaitza oso onak ateratzen nahi naiz. Nire helburua da Euskal Herriko txapelduna izan. Basikamente niregatik eta bai emakume beltz horiengatik. Osea, esan nahi dut Euskal Herriko txapelketa hori irabaztean niretzat izango da oso berezia, bai ikusteko emakume izan da posible dela, eta emakume beltza ez dela ikusi oin arte Euskal Herriko txapelduna izatea. Decía que mi objetivo este año, no sé, pero mi objetivo es el ser una campeona de Euskal Herria. Uno, porque me hace ilusión a mí, y otro porque también va a ser muy satisfactorio para mí de que otras niñas o mujeres vean que una mujer negra puede meterse en el mundo de los agrícolas sin ningún problema y puede ser campeona. Y pues bueno, ese es mi objetivo, que hasta ahora no ha habido en el deporte rural ninguna campeona negra y pues espero ser yo la primera y ser un referente. Y bueno, pues nire kasuan ez dut eukin jolako problemaik herrikioletan arrazak iria edo, bueno, aurre iritziak bila daude. Bai eukin dola ora esperientzi txar bat, bueno, txarra ez, geolek aien dauka. Baina, Soria junintzan erakustaldi batera, eta Sorian, karo, bai dauzkatela ola iturak aizkonan eta ibiltzeko, baina deporte rural hori ez dute, ez dira adituak. Eta bai junintzala, beste aizkolari batekin, eta jende gehienak esaten zuen bai, bere neska izango bat, atorriko zen, eguna pasatzea edo laguntzea. Eta, ja erakustaldi garaian, aldatu nintzen arropa eta bilak aizkolarien arropakin. Eta, flipatu zuten. A ver, bate hono goztu, baina, bueno, haiek flipatu zuten. Decía que el año pasado fue una exhibición en Soria y que ahí sí que, bueno, fue un momento un poco tenso porque la gente no se esperaba para nada que yo me fuera a poner encima del tronco a cortarlo. Y fui con otro escolar y otro amigo mío y cuando vieron que nos cambiamos de ropa y que los dos íbamos del uniforme, pues la gente dijo, ostras, pues no es su novia, no ha venido a ayudarme, está también muy corta. Entonces, pues eso me ha pasado muchas veces. Baina gaur egun, plus badakagu dala telebista ez, eta herrikirolak geroz eta gehiago ikusten ari dira bai telebistan eta bai herriko festetan, eta ez, ja jendea baki zein nahi zen, porque, bueno, zaila ez da, eskolari betze bakarra nahi. Orduan, ja baki zein nahi zen, herriko festetan eta, me acogen muy bien en todos los sitios, ahora sabe todo el mundo. Llevo ya 2 años compitiendo y tenemos ese plus de que los herrikirolak, el deporte rural, se promociona mucho en la televisión, entonces pues todo el público que no puede llegar a las plazas o así lo ve en la televisión y ya todo el mundo sabe, no he tenido ningún problema ni ningún tipo de temas de racismo, no he tenido ninguno y espero que lo tenga, si no, bueno, tengo el hacha preparada, afilada. Bukatu dugu zurekin. Aurrera Susana, te iba a preguntar cómo caían las bocas. Aburritzen en un apunto, vaya, como lo has dicho todo. Vamos a por otra.
Bueno, orain Ritxizen txanda da, ahora es el turno de Ritxiz. Aukera izan dugu elkartzeko gure artean, hitz dugu gai askoren inguruan, ikusi dugu hemen ere familiari desberdinak daudela. Comentaba que hemos tenido la opción de conversar fuera de este espacio y hablar de muchos temas, y hemos visto que hay muchos tipos de familia también entre ellas. Eta Ritxizekin batez ere hitz egin dugu adopzioaren inguruan, eta, berak, Amurriokoa da, baina unibertsitatera Bilbora junda, ezta? Eta hor Bilbora jundenean, berak komentatu digu, izan dituen, reakzioak, ezta? Lagun berriak egiterakoan. Comentaba que Ritxiz es de Amurrio, pero a la hora de la uni ha empezado a ir a Bilbo. Y ahí nos contaba pues, las reacciones que ha vivido a la hora de hacer nuevas amigas, en ese caso, ¿no? Eta hori galitu benizun zuri, zeman talez gelitu diren hau zabalik, ze erreakzio izan duen jendeak zu adoptatua zarela jakitean, o zure familiako argazkiak ikustean adibidez. Y la primera pregunta pues iba en torno a eso, ¿no? ¿Qué reacciones ha visto cuando ya se han dado cuenta o han visto alguna foto de su familia y han visto que ya era adoptada? Claro, nire askotan gertatu zen, ni personalki oso barneatuta daukat, nire familia osoa, zubia dela, eta claro, unibertsitatean askotan gertatu zait, adibidez, ez dakit, kontatzea, aurrek urtean joan ginela, herrira, eta gertatu zitzaidea, ez dakit zer, eta ez den didala lagun bat. A ber, argazki bat, tal. Eta, claro, argazkia erakotzi, eta, horrela, eta nintzen zagotatzen dela. Ja, zuriak direla, eta nintzen, claro, zer izango dira, urdinak. Eta, claro, comentaba que muchas veces en la universidad me ha pasado, que yo tengo muy interiorizado que toda mi familia es blanca, ¿no? Y pues en la universidad me ha pasado muchas veces, igual pues contar que el verano pasado nos fuimos a no sé dónde, y la gente dice, ay, a ver una foto tal, y enseñar la foto y que la gente se quede así con cara de sorprendida, y dice, ¿qué pasa? Y dice, tía, que son blancos, y claro, ¿qué van a ser azules? Pues no van a ser azules, ¿no? Y claro, pues es algo que yo tengo muy interiorizado y muchas veces me choca que la gente no lo sepa. Entonces, claro, askotan gertatu zait, pues eso, txoke hori, askotan gertatu zaidala. Eta, ere bai, ez dakit lotu nahi duzun bigarren... Vale, eta, bueno, la segunda pregunta es que a ver si he encontrado muchas diferencias de haber crecido en un pueblo pequeño, Amurrion, en Gertu, o si veo muchas diferencias con Bilbao, por ejemplo, que es lo que nos pillase un poco más cerca. Eta hori, bigarren galdera zen, desberdintasunak ikusi ditudan, herri txiki batean garatu izatea edo hiri batean bizi izan balintzez. Eta, bueno, pues hay veces que sí que lo he notado, pues claro, porque al final en el pueblo, en Amurrio, pues sí que pues nos conocemos un poco todos y pues lo típico de, ay, eres la Anita de tal, o el típico de tú de quién eres, del pueblo, y pues ya que todo el mundo te conoce, ¿no? Amurrion, claro, Amurrion, pues, herri txiki bat, eta pues, jende guztia pues, ezagutzen zaitu, honen arreba edo honen, ez dakit, tal, osea, mundu guztiak badaki nor zaren, baina adibidez, pues Bilbon ez dut uste hori gertuko izan. Hori, claro, azken finean, pues, hiri handi batean, pues, zure familia eta beste ez dute jakin behar nor zaren kominen artean, ez? Vale, pues herri batetik beste herri bateko más. Vale, Hanan. Lehen komentatu diguzu hori, ez? Batez ere lotu dugunen zure identidadea garatzen nolako prozesua izan den eta zuk ere esan duzu hijabaren hijaba jarri zenuenean gertatu zenekoa. Orduan, eso antes, si os habéis enterado, ha comentado, cuando le hemos preguntado sobre la identidad, ¿no? Cómo hizo, cómo creó su identidad, sí que ha mencionado el hijab, que cuando puso el hijab cambiaron algunas cosas. Entonces, zuk hori, azkenean zuk erabaki bat izan zen, momentu batean iritsi zen, eta hijaba jartzea erabaki zenuen,
baina erabaki hori hartzea erresa izan zen, fue fácil tomar la decisión de ponerte el hijab. Egia esan erabaki hori egun batetik bestera hartu nuen. Ze ja geneukan grupito bat bezala, nik eta nire lagunak, musulmanak ziren, eta bai geunden gaiari buruz hitz egiten, urte batean bat jarri zuen, gero beste bat, eta animatzen ginen baita. Eta uste dut, erraza zen hain babesa neukalako eta nire gurasoen babesa baita. Está diciendo que la decisión de ponerme en hijab me lo hice de un día para otro, porque tenía como la motivación o la confianza de que otras amigas mías estábamos en el mismo limbo, ¿no? Que hablábamos del tema y ay, qué nos puede pasar o qué miedos podríamos tener, y como cada una pues se lo iba poniendo poco a poco. Entonces yo creo que lo que hizo que esto fuera más fácil fue el apoyo de mis amigas y el apoyo de mis padres, aunque es verdad que a mis padres el primer día o el primer momento no les gustó mucho, les costó aceptarlo porque tenían miedo que pasara lo que le pasó a mi madre o lo que le sigue pasando a mi madre. O sea, esaten dut, gurasoei hasiera batean beldurra zeukaten ez zuten nahi nire amak gertatu zaiona pasatzea, nire pasatzea. Bai erraza zen, baina babesa naukalako. Erantzun larnet. Vale, pues sigo preguntando, Duan. Hori, erabaki zenuen, zure familiaren babesa zenekan, baina zure inguruak nola hartu zuen hori? Perdón. Tu entorno, ¿cómo se tomó esa decisión? Aldaketa nabaria ikusi nuen klasean, institutuan, zenik jarri nuen hijaba 3. 4. mailan, eta gertatu zitzaidan, mitikoena esan da, irakasleak. Lehenengo eguna, ailegatu eta irakasle batek esan zuen. Eta ondo zaude, igual behartuta zaude zure aitak esan duelako, edo hilekoa daukazu horregatik jarri duzu, ez? Hori izan da, ezagutzen duzu irakaslea. Estaba diciendo que he visto mucho cambio en el instituto porque yo me lo puse en 3. o 4. de la ESO y la reacción de los profesores fue un poco el cambio o el shock que me hizo sentir, que muchos profesores me decían, claro, ¿te lo has puesto porque tus padres están obligados? ¿O estás bien, que necesitas ayuda? ¿O te ha bajado la regla, por eso te lo has puesto, no? Y claro, no sé cuántos años tenía, 3. o 4. no sabía qué responder. Eta beste aldaketa bat nire ingurukoak asko aldatu zen baita nire lagunak. Ez zen aldaketa zuzena, baizik eta indirektoa, esan aldo. Aldendu egin genuela asko, bizimodu desberdinak geneukalako. Decía que el otro cambio que veía era el amigo, la cuadrilla que tenía de amigos, porque el día que me lo puse, no fue directamente el día que me lo puse, sino que fue un poco a lo largo del curso o a lo largo del año, porque estábamos viendo que la manera de vivir era diferente. Por ejemplo, yo no me sentía cómoda cuando ellos estaban siempre hablando de que van a ir a la discoteca cuando yo no iba, porque no es mi ambiente y no es algo que me gusta ver, por ejemplo. Vale, eskerrik asko, hori konpartitzeagatik. Eta gero zoritxarrez, bai egia da, urteak joan neinean ere zure itxuragatik epaitua izan zalera beste ambito batzuetan. Bai igual pertsonalean, edo lan eremuan, edo ikasketa eremuan ere. Le he preguntado que desgraciadamente también ha sido juzgada, o bueno, ha tenido reacciones diversas, no ha sufrido reacciones diversas por parte de las personas, sí en el ámbito personal y sí en el ámbito laboral, de prácticas o estudiando. Adibidez, lagunduan asko,
ade supermerkatu batean egon nintzen lan egiten, eta ez nuen jartzen hijaba direktamente, baizik eta turbante, eta batzuetan bezeroak pasatzen zuten beste kaja batera, nik ez atenditzeko. Edo baita gertatu zait praktiketan, nik gizarterangintzako praktikak egin dituen, eta foru erakundeko edifizioan sartzerakoan egun batean, seguratako pertsonak, nire instruktorearekin sartu nintzen, pertsonalerako zonaldean, eta seguratako pertsona batek begirada raroak egiten zituen eta komentario nire itxura fisikoagatik. Eta momentu horretan ikesin nuen erantzun edo hori da, sok moduan jarri nintzelako, eta egoera hauetan oraindik ez dakit nola erantzun behar dut, baina nire instruktoreak baitzen zuen eta komentatu zuen. Decía que he tenido como diferentes experiencias o vivencias. Una de ellas fue cuando trabajaba en un supermercado. No trabajé directamente con el hijab porque no se podía, pero sí que trabajé con el turbante y he visto bastantes veces que los clientes se pasaban a otra caja o dejaban a otra persona que venga a mi caja para que ellos no vengan, simplemente para que yo no los atendiera. O por ejemplo, sí que viví la experiencia de... yo hice prácticas de trabajo social en el bienestar social, en el edificio de bienestar social, por decirlo así. Y una vez entrando con mi tutora a la zona de personal, pues estaba una mujer de seguridad, me miraba con miradas con caras raras y comentaba sobre mi hijab y sobre mi manera de vestir. Y yo sí que al momento no podía responder porque me quedé en shock y no sé cómo reaccionar en esos momentos y sigo sin saber cómo reaccionar, pero sí que mi instructora sí que me ayudó y lo comentó con los demás y sí que habló. Vale, pues eskerrik asko irudei, gracias a las dos por contar un poco lo de dentro. Eta ziur gaude, zemen egon gara gure txatxara, zabete super komodos eta komodas horrexegitan, baina ziur gaude zuek ere galderak dituzuela, decís, bueno, me pica la curiosidad por... O sea, estamos seguras de que tenéis preguntas. Orduan, vamos a callarnos tú y yo un poquito. Eta orain utzi dugu espazio txiki bat zuek ere galderak egin izateko. Orduan, norbaitek zerbait badaka hor buruan de, me gustaría saber más sobre tal, o sobre alguien en concreto, o sobre alguna historia, esta es la oportunidad. Orain. Norbaitek zerbait, alguien algo que le apetezca preguntar, joder. Bale, entzutela. Naizea naiz, eta nago egiten GBL-a, gara dugu amaierako lan, jatorren erratzailea duten gazte euskal identitatearen atxikimenduari buruz. Orduan, temazo, nago nahiko blokeatuta eta pongo naiz bigarren deiak dira, eta, gehien bat da, nazioa, identitatea, migrazioa eta razatoriaren arteko nahazte bat, horretarako egin ditut elkarrizketak, eta orain nago pizka bat ondorioekin. Eta ondorioen zatia izango litzateke proiektu politiko integratzaile baterako ze gomendio, aportazioak izango litzateke. Eta hor nahiko blokatuta nago, direlako esparru asko, honek ikutzen dituelako esparru asko, eta orduan galdetu nahi nizuen, euskal identitatea jorratzeko zeintzuk izan diren faktore erabakigarrienak. Izan hezkuntza, gehien bat, elkarrizketetatik atera ditudan erantzunak izan dira gehien bat euskera, euskararen garrantzia euskaldun izateko, baita hezkuntza, ze edutan ikasi duzun hor euskararekin harremanarekin da, parte sentitzea, eta ez gogoratzen, baina zuek botal badia zuen ideiaren bat, edo? Galdea, bale. Yo soy Aisea,
estoy haciendo el trabajo de fin de grado de la universidad sobre sobre el apego que el apego que se construyen los jóvenes de jatorri migrante, de origen migrante, pues qué sentimiento construyen con Euskal Herria. Entonces, me estoy liando bastante con el trabajo, está siendo un poco complicado porque hay que entender qué es Euskal Herria, qué es la nación, son conceptos bastante abstractos que se entrelazan un montón. Y bueno, he hecho entrevistas y mi pregunta es a ver cuáles les parecen a ellas los factores determinantes para construir ese sentimiento de euskaldun y ese vínculo con la nación. Y eso, ¿cuáles son los factores? Galdera oso zaila da, nire kasuan ikustu dute euskalduna sentitzeko sentitu behar duzula. Ez duzu eduki behar hori de euskalduna izan behar dut. Baizik eta sentitu eta zure gorputzak nire kasuan da, como barrutik etortzen zanean gauza bat. Nik gaur egun, no tengo nada que demostrar a nadie, decía que el directo de sentirme euskalduna o Euskal Herria te tiene que venir, no lo puedes forzar. No puedes decir, venga, ahora voy a cantar la canción de Txoriak Txorik, no. O sea, te tiene que venir. Y yo creo que, bueno, pues euskera el euskera es lo fundamental, obviamente, baina nire amaren kasuan adibidez ez daki euskara hitz egiten, eta euskalduna sentitzen da. Nik uste dut dela sentimendua, 80% sentimendua dela, gero badaudela, pues eso, euskera edo... es que oso batera zaila da. Decía que en el caso de mi madre no sabe euskera y como ha dicho Alicia es un factor muy importante el saber euskera para sentirse euskaldun, pero lo que he dicho antes, me repito, es más el sentimiento, ay que me ahogo, es más el sentimiento que el tener que saber el idioma o tener que demostrarle que sabes euskera, sino que el sentimiento de que respetas esa religión, que respetas a la gente, que respetas las tradiciones, porque Euskal Herria será pequeño a nivel mundial, pero las tradiciones que tiene es que es una pasada. Yo creo que eso es más quererlo, sentirlo, que tener que saber euskera, porque badaude euskaldun asko, ez dakitenak euskaldun egiten, adibidez Araban nire zonan oso euskaldun asko daude, baina oso pertsona gutxi dakite euskaldun egiten. Franko garaia, eta jende asko badaki euskaldun egiten, baina igual ez denak laundarri. Orduan, nik uste dut dela sentimendua eta ez hizkuntza hori jakitea. Decía que en mi zona, en la parte de Álava de la Llana Alavesa, muy poca gente sabe euskera, porque bueno, el franquismo ahí pegó muy fuerte. Ya ves que está justo la muga de Guipúzcoa y la muga de Navarra, pues en mi zona se habla muy poco euskera, muy poca gente de ahí sabe euskera, muy poca, mi aita incluido, que es de toda la vida de ahí, y mi aita se siente más vasco que igual cualquier persona que sabe euskera. Decía que es más importante el sentimiento de sentirte euskaldun que el tener que demostrarlo, el tener que saber el idioma. Y luego, pues, es que oso galdera zaila da. Incluso te da la sentimendua. Yo lo diría para tu trabajo que lo importante es el sentimiento, no el tener que demostrar de que sabes hablar ese idioma o que sabes bailar euskaldanzas o que sabes, no sé, coger una piedra de 150 kilos. Es más el sentimiento de sentirte de aquí. Yo creo. Gainera hori gari gara talde handian galderak egiten, baina gero etornera duzue eta eurek denbora baldin badute gero talde txikitan obanaka zerbait erantzutera, intimoago aurrera. Decía que ahora estamos respondiendo las preguntas en grupo grande, pero que luego también igual cuesta un poquito más o da más vergüenza, pero que si ellas tienen tiempo y queréis acercaros en algún momento individualmente, pues que también se puede. Beste galderarik, ¿alguna otra pregunta? Nire galdera da gehiago, ze momentutan
hasi zarete eso, gaiar bokaz, ez? Modu politiko batean, politiko hasi con minúsculas, letra txikiekin, baina, momentu batean, azkenean zuen bibentziatik, azkenean zaila da, onartzea nola zauden eta nola entitzen zaren, eta batean hastea horrekin borrokatzen, eta beste gizarte modu bat sortzeko nahiarekin. Sí, la pregunta sería eso, como, ¿en qué momento, cuándo, por qué o cuál ha sido el clic de las ganas de callar bocas o de eso, plantarte el hijab y decir, no, yo voy adelante con esto y darle un poco la vuelta y crear una sociedad distinta, ¿no? También un poco de, tener ese punto de vista más político con minúsculas, y decir, de reivindicar, de crear, de generar, de decir, oye, a ver, yo soy y soy de aquí, o sea, no dejarme decir que no soy de aquí, soy de aquí, y además con un montón de cosas que tengo para aportar, ¿no? Entonces, ¿qué ha sido el detonante o el interruptor? Nire kasuan, ez, demasko eta ondala gutxi, porque ikusi duen nula hola referente beltz euskaldun bat, eta esan joian, igual, altza izan, emakume beltza eta gaina referente. Ez, porque, arlo askotan ibiltzen naiz, bai, nekazaritza eta beltzain arlotan, arlo hori dala maskulinizatuta pila bat, oso emakume gutxi daude, abeltzaina eta nekazania direnak, eta orduan esan aukera ona da, bai, abeltzaina eta nekazaria izan da, eta gehi herrikiroletan ibiltzen. Orduan nire gure egin zuen klik eta esan, oiana, ja ez dakazula referente bat, zatikan ez araztu referente hori. Decía que no hace mucho me dio ese clic de tener que callar bocas, entre comillas. A ver, ahora mismo la forma de callar bocas es cortando troncos y un poco más, ¿no? Lo demás está bien. Y decía que nunca he tenido una persona referente, en este caso mujer negra y negra, y que me dio por pensar de decir, joder, eres mujer, eres negra, eres ganadera, eres agricultora, andas en el mundo rural, que todos esos mundos están muy masculinizados, y ya que tú no has tenido un referente, pues te puedes tú convertir en un referente para las chicas o chavalas que están en casa, que no saben por dónde tirar, les da vergüenza ir a probar cualquier deporte, pues mostrarles que no pasa nada, que somos todos igual y no sé, crear un referente para que las chavalas de hoy en día pues no tengan ningún miedo en nada, que todo es posible, que si quieres y con esfuerzo lo consigues. Entonces ahí es cuando me di cuenta y dije, pues Ollana, no has tenido un referente, pues conviértete en uno pero uno bueno, claro, para cualquier tipo de persona, no tiene por qué ser solo mujer, sino me refiero a que en Euskal Herria, pues yo sinceramente no conozco ninguna mujer que sea negra y que sea ganadera o agricultora. Entonces, pues hoy en día, como ya todo está cambiando y hay muchísimo más, no sé cómo decirlo, el mundo se está como abriendo, ¿no? Pues sentirme un referente y que pues no tengan ningún problema ni ningún miedo en hacer las cosas, que con el esfuerzo pues todo se puede conseguir. Nik adibidez, txikitatik egon naiz reivindikatzeko mundu horretan edo burbuja horretan, eta txip hori igual egin dut maduratzerakoan eta jakiterakoan mundu interkonektatu eta globalizatu batean bizi garela, eta denbora dela ja jakiteko guztiok anistasuna eta dibertsitatea arrezgarria dela, eta bakarrik gauza horrek ekarriko dituela eta ez gauza txarrak. Decía que yo siempre he estado en el mundo de reivindicación, en el mundo de hablar en general pues, con mi familia y con mis amigos, pero sí que he cambiado un poco cuando he madurado y cuando he conocido que el mundo es un mundo interconectado y globalizado y que todo lo que es todo lo que es diversidad cultural y diversidad en general solo nos va a traer cosas buenas, o sea que es rico en cultura y eso solo nos va a traer cosas buenas y cosas buenas. ¿Alguna otra pregunta?
emango dio gutxi da orduan tertuliari, espero eroso sentiaraztea, eta ez dakit, bukatzeko norbaitek ez dakit zerbait komentatu nahi duen, emango dio gutxi da horrela, hor dituzue pikatzeko gauzak, comentaba que le vamos a dar el cierre ahora, que darle las gracias sobre todo a ellas por venir y expresarse y contarnos todo, y que les preguntaba también si hay alguna que quiere comentar alguna cosilla, dar algún cierre, pero creo que no. Sí, pues mira. Bueno, nire partez, nik dut danok ados gaudela, baina eskerrik asko torturatzagatik, nun espera beste eta herriko zanik, eta izan da plazer bat. Oso gutxitan zeitu olako momentuak, ez? Bakoitzak bere gauzak, batzutan ez askotan ez egiten bakarrik, baina bakarrik da. Eta eskertzen da olako jendea, ez? Gerturatzea eta baztuek bezala, txintxo eta oso adi egon izana. Eta eskerrik asko, eta espero dut hurrengoan, berriz hemen egotea eta zuekin ere, bai? Vale, esan dugun bezala. Gaztelaniaz egin dezake, mesedez. Posible da, mesedez. Decía que muchas gracias por venir, que normalmente no suelo tener estos momentos de soltar todo lo que tengo y de este tipo de experiencias no las suelo contar, las suelo contar a mí misma porque hablo sola muchas veces, pero que os agradezco mucho a todos los que habéis venido, que no me esperaba que hubiera venido tanta, o sea, que hubiera... que viniera tanta gente y que muchas gracias a todos por venir y que espero que en la próxima tertulia abierta que hagamos pues estéis vosotros y se llene más de gente y pues eso, que muchas gracias. Azkeneko kontutxo bat, esan dugun bezala, hori, bilerak egiten ditugu Ainaraldean, gure kasuan Amurrion hartzen egan eta Laudion gaude, eta batez ere muinarekin Amurrion elkartzen gara. Eta espazio hori irekia da, zuentzako ere, ausokide bezala parte hartzeko, eta hor sortzen dira ideia haueko ekintza hauek orduan. Gobiatzen zaituzte gune bauzue parte hartzera, edo nahiz eta ez parte hartu bileretan gairen bat jorratu nahi balien baduzue, hor dituzue gure kontaktua, gure kontaktuan jarri eta horrelako tertuliak sortu daitezke. Oso planteamendu irekia da, hau sortu da gure artean horrelako bilera baten, eta aukera izan izazuela horrelako gaiak planteatzeko. Comentaba que, como decía al principio, nos solemos reunir, tenemos grupos en Laudio, en Amurrio y en Artziniega. En el caso con Munia estamos aquí en Amurrio y nos solemos reunir de vez en cuando el grupo de jóvenes y nuestros grupos de convivencia y son espacios abiertos a todas las vecinas de Aiaraldea o de otras cuadrillas y podéis venir allí a las reuniones, plantear nuevos temas, debates o actividades que creéis que son necesarias ahora mismo para mejorar la convivencia de los municipios. Así que nada, ahí tenéis nuestro contacto. Y incluso aunque no tengáis tiempo o no os apetezca participar como tal en las reuniones, que sepáis que cualquier propuesta es bienvenida y que en este formato abierto pues que tenemos posibilidad de hacer nuevas tertulias y nuevos talleres. Así que nada, mi esker, portarte a la ticket eta comer.